Egi auzoa eta erdigunea lotzen dituen pasabide hau emakumeentzako Donostiako gunerik arriskutsuenetako bat da aspaldiko urteetan. Duela 17 urte Donostiako puntu beltzei buruz egintzen lehen mapan zerrenda buruan ipini zuten. Plaza Andreok emakumeen plataformak martxan jarri zuen ekimen hark ez zuen orduan oihartzunik izan. En el año 96 casi nos ridiculizaron. Ia barregarri utzi zituztela dio Juan Aranguren Plaza Andreakeko kideak eta orain aldiz esperientzia zabaltzen ari dela. Está llevando a cabo. Hiri debekatuen lehen mapa hura 10 urte geroago 2006 urtean berriztatu zuten. Orain udala datuak gaurkotzen ari da Donostiako puntu kritikoi buruzko txosten berri bat egiteko. Urte guzti honetan hiria asko garatu da, asko aldatu da eta hori eguneratu beharra dago. Toki ilunak, azpiko pasabideak, tren geltokiak eta antzerakoak dira emakumeen aurkako eraso gehien egoten diren guneak. Erdiguneko kaleetan ere bai, merkatal ordutegitik kanpo. Egia auzoko kale honetan emakume batek eraso saiakera jasan zuen duela 3 hilabete eskas San Sebastian eguneko bezperan. Argiztapen gutxi dago eta gauez jende gutxi ibiltzen da inguruan, auzotarrak beldur dira antzerako zerbait berriro gertatuko ote den. Yo a la mujer ya le he dicho que muchas veces que tenga cuidado y eso. Si es algo como que me da ahí, ¿no? Auzokideek argiztapen gehiago jartzeko eskaera egin diote udalari.